Kaixo lagunak, arratsaldeon, orain mesedez adi egon. Arrainen gaia dakarkigu bam, urtzak honetan iluna zegon. Aibala joper, pailazo arrainak dauzkabi txampon. Asko ikasi eta hor konpon. Batzuk ezurra dute eta besteak ez, ornodunak zer diren ikasi dute errez, eta oiren artean arrainak daudenez, gaia aztertu dugu, ai, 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 lan asko eginez. Arratsaldeon guztioi. Bigarren mailan ohikoa den arrainen gaia landu dugu. Bigarren hiruileko honetan. Ingurune lan honekin hasteko animalien sailkapena egin genuen. Ornodunak eta ornogabeak bereiztuz. Ornodunak bizkarrezurra dutenak dira. Ugaztunak, hegaztiak, arraina narrestiak eta anfibioak. Ornoduetatik arrainen multzoa landu dugu. Ezaugarriak, ugalketa, elikadura, bizilekua, ohiturak zeintzuk diren ezagutuz. Itsasoan ez dira bakarrik arrainak bizi, hauekin batera itsasoko ugaztunak, krustazoak, moluskoak, alkat eta koralak bizi dira. Itsasoan gertatzen diren zenbait bitxikeri kontatuko dizuegu eta bukatzeko azalpenarekin txiste esaera zarra eta bertsuak kantatuko dizuegu. Ornodunen sailkapena. Ornodunak bizkarrezurra duten animaliak dira. 5 multzotan banatzen dira ornodunak diren animaliak. Ugaztunak azala hilez estalita dute. Amaren sabelean garatzen dira. Ugatzak dituzte. Hegaztiak azala lumez estalita dute. Eta hegalak dituzte ekan egiteko. Arrautzetatik jaiotzen dira. Arrainak azalean ezkatak dituzte, eta hegaitzak urazpean mugitzeko. Arrautzetatik jaiotzen dira. Narrestiak azalean ezkatak dituzte, eta arrautzetatik jaiotzen dira. Anfibioak azalean ez du ezkatarik, eta lehorrean eta urean bizitzen dira. Arrautzetatik jaiotzen dira. Zer dira arrainak? Uretan bizi diren animalia asko arrainak dira. Bizkarrezurra badute, hankarik ez, baina bai hegatsak. Arnasartzeko eta gehienak isatsa ere bai. Arnasartzeko zakatzak dituzte. Azala berriz ezkatez estalia dute. Arrain batzuk jatekornak dira. Legatza, amu arraina, berdela, hegaluzea, hegaloburra, bakaioa, txitxarroa, bixigua, oilarra eta beste batzuk. Ur gezako arrainak. Errekari diotzenen lekuan urak hotzak dira eta oxigeno asko dago. Bertan amu arraina bizi da. Erdialdean oxigeno gutxiago dago eta uraren tenperatura gora egiten du. Hemen barboa bizi da. Errekaren beharrean oxigeno gutxiago dago eta han karpa bizi da. Urkaziko arrainak. Itsasondoko arrainak beltzak eta marroiak dira, eta begi handiak dituzte.
Zakua da horren adibide. Ur-epeleko itsasoetan berriz, arrainak koloretsuagoak izaten dira, bailazo arraina besteak beste. Badira ordea itsasoan bizi, baina arrautzak jartzera ibaietara joaten direna. Izokina, aingira adibidez. Nolakoak dira arrainak? Gorputza luza dute igerangia egiteko. Arrainik gorputza hiru zati ditu: burua, enborra eta izatsa. Enborra mugitu ahal izateko eskatez estalita dute. Enborrean hegatsak dituzte. Hegatsez estalita dute. Izatsa aurrera bultatzeko hegatsa antzeko izatsa du. Hegatsak. Arrainen hegatz guztiak ez dira berdinak. Isatsekoak uretan mugitzeko eta abiadura hartzeko dira. Bizkarrekoak norabidea aldatzeko dira. Bularraldeko biak alboetan zuzen mantentzeko dira. Sabelaldean kokatuta dauden biak gelditzeko dira. Isatsetik hurbil eta bekaldean kokatuta dagoena biratzeko da. Arrainek zakatza izeneko organo batzuk dituzte, operkularen barruan arnasa hartzeko. Arrainak ahoa irekitzean ura hartzen du. Ura zakatzetatik pasatzen da eta bertan gelditzen da arrainak behar duen oxigenoa. Eta soberan duena berriz operkulotik botatzen du. Elikadura. Arrain handiak beste motako arrain txikiagoak jaten ditu. Arrain txikiak berriz plaktona jaten du. Zer da plaktona? Itsasoko eta lakuetako ur gainean dauden animali eta landaren inmenuen multzoa da plaktona. Baita itsasoko landareetarrak jaten ditu arrainak. Arrainek egunean behin jaten dute. Nola ugaltzen dira arrainak? Arrain gehienek kanpo ernalketa bidez ugaltzen dira. Arrain emeak arrautza asko jartzen ditu eta ondoren arrak bere aziaz estabiliz ernaltzen ditu arrautzetatik jaiotako ume bakoitzak bere kasa bizitzen hasten da. Itsasoko gaztunak ere badira. Balea, izurdea, orka, itsasakorra eta katxalotea. Hauek bibiparoak dire eta amaren sabelan garatzen dira. Jaiotzen diralean amaren esnea eraten dute. 5 edo 6 hilabeteekin krila jaten hasten dira. Ohiturak. Arrainak beti taldean ibiltzen dira. Txikiak direnean itzal txikia egiten dute. Talde handietan joaten dira eta itzal handia egiten dute. Beste arrain handiek uste dute arrain handi batera eta ez die erasotzen. Ornogabeak itsasoan bizi dira, baina bizkarrezurik ez duten animalak dira. Ornagak eta biparoak dira. Moluskoak, maskorra dute batzuk, txirla, muskuloa, behira, marraskoloa, beste batzuk ez dituzte maskorrik eta garroa dituzte, txibia eta lagarroa. Krustazeo gehienak itsastarrak dira, baina badago ur-gezako karamara bat, adibidez ornogabak eta biparoak direnak. Hauek dira itsasoko krustazeoak, otarrina, otarrintzka, zigala, nekora eta txangurra. Korala, zuhaitz itxurako animalia ornogabea da. Talde handitan bizi da ondoari itxatxiri.
eta askotan oso koloro biziak izaten ditu. Gorri, urdin, berde eta bar. Kolore klase batzuk bitxigintzan erabiltzen dira. Algak uretako landareak dira. Gehienak itsasoan bizi dira eta berde gorri marroiak izaten dira. Gehienak itsasoan bizi dira eta berde gorri marroiak izaten dira. Ez dira landare normalak, ez baitute sustrairik edo hostorik. Elikagai onargarri edo botikak egiteko esate baterako. Josetxo! Aldatu aldiek ura arrain gorrizkel. Zera aldatuko nien ba, oraindik ez ditek joanen asteko bukatu eta. Arrantza aspergarria. Gaztea arrantzan ari zela paseoan zebilen emakume heldu bat hurbildu zitzaion, eta hauxe galdetu zion irribarre maltzur batekin. Zehar aspergarria izan behar du bada, orduak eta orduak geldirik egotea, arrainek amoari nezelduko zain ezta? Ez que ba, Erantzun zion arrantzalea. asko dira, hizketarako gogoz, iburatzen zizkigun babalorea. Izenburua 3 lagun. Ben batean bazirien 3 lagun eta jatetxe batera joan ziren. Lehenengoa Baztandarra zen, bigarrena Gipuzkoara eta hirugarrena frantsesa. Bisigua eskatu zuten eta Gipuzkoarak esan zuen. Frantses, toma la cabez. Baztan, toma la buztan. Eta nik probiltzano tontoak, herriko trontzoa. Bitxikeria kardenal arraina arrautzak babesteko ahoan eramaten ditu, arraina jai arte. Arrainek ez dute gu bezala lo egiten, atsedena hartzen dute. Arrain batzuk mantxatu egiten dute beren atxa eta beste batzuk gelditu egiten dira. Hegaluzea eta izurdea batera ibiltzen dira haizean. Eta arrantzale hegaluzea harrapatzen dutenean, izurdea ere harrapatzen dute batzuetan. Arna sartzeko buru bat eratzen duenean. Arrain gehienek arrautzak uretara botatzen dituzte. Bakailu emeak adibidez 7.000 arrautza errun ditzake. Ez dituzte arrautza zentzen, arrain gehienek beraz beste batzuetan elikagai izaten da. Marmoka, bi eratara galdu daitezke. Bi marmoka elkartuzu galdu daitezke. Edo marmoka bakar bat bizatitan eginez ere. Urrepeletan bizi dira, dordogan marmokez elikatzen dira. Itsasoko zaldiak poltsatxo bat dute bere sablean, arrautzak eramateko. Aitak zaintzen ditu bere poltsan 4 astez. Izokia urkezietan eta urkezetan bizi da. Jaiotzen denean bidai luzea egiten du eta itsasora joaten da. Arrautzak erruteko jaiolekura itzultzen da. Eta arrautzak errun ondoren hil egiten da. Loreak diruditen animaliak, animonak. Loreak bai dira animali bitxoak kolore doktorez jantzirik egon ohi dira. Ura azpian dantza egiten dutela dirudi. Ez zaitez saiatu bat hartzen. Adarrak ukitzen badizkiozu, zizta egingo dizu.
Pozoiorekin hiltzen ditu harrapakinak eta tentakuluekin eramaten dituzte ahora. Itxastrikoa. Arroko artean zabiltzala kontuz, begiratu nuen janzten duzun oina. Trikoa estantzen duen arantzaren bat zapaltzen baduzu, hauek hautsi eta zure barruan geratuko dira, eta hanen bailen atera behar da. Animalia honek hanka txiki ditu, eta horiekin arrastaka ibiltzen da. Hauarekin arrokak arraskatzen du, aurkitzen den guztia jaten duela. Karramarroa aurreraka ibili daitezke edo atzeraka, seguruenik alboetara korrika egingo du, horrela emate dituen pausoak luzeagoak baitira. Esaera zarra, arrain txikia handiaren janari. Arraina eta berritxua ahotik galtzen. Beldurdena bustitzeko ez du arrainik antzemango. Arakinaren etxean okela, marinelaren etxean berdela. Nagusi askoen ontzian arrain gutxi. Oraindik ez da baretu, gure bihotzen taupada, uzuri xamar gentozen, aurkezpenera ala da. Aldugun dena emanez, disimulatuz dardara, genekiena azaltzen, gogotik saiatu gara. Zuen aurrean gaudegu, zuen semeta alaba, ezer baino lehenago, jaso gure besarkada. Barkatu egiteak eta gustoko izan bada, guk eskertuko genuke zuen txalo zapala. Hau izan da guztia, eta eskerrik asko zuen arretaren galtik.